Euskararen nazioarteko egunean Bilboko udalak urteroko ekitaldia egin du. Udalak Jon Arretze eta Kirmen Uribe idazleak komendu ditu. Euren kontakizunak Bilbon kokatu dituztelako. Sabina Nuzita Euskara Kirola eta Hezkuntza Zinegotziak euskararen alde eta inoren kontra elkarlana sustatu behar dela adierazi du. Eleanistasunean hizkuntza dibertsitatea bultzatuz Euskara babestuz. Euskara, euskal gizartearen ondarea da, haren historiaren eta kulturearen osagarri ezinbestekoa, baina munduko gainerako hizkuntza guztiak bezala, elean iztasuna duen gizadi osoarentzat ere ondarea bada. Hizkuntzen dibertsitatea babestu nahi bada, beharrezkoa da euskera zaindu eta sustatzea. Gogora ekarri dute asko izan direla Bilbo euskararekin elkartu duten idazleak. Rafael Mikoleta amazeigarren mendean euskara hitz egiteko modura ezagutarazi zuen. Atzetik etorri zinen, Lauaz eta Gabriel Aresti, Mikel Zarate, Xavier Gereño edo Bernardo Atzaga. Gaur egun euskal literaturak jarri ditu Bilbo eta Bilboko basterrak jomugan. Izan narrazioetako kokaleku guztokoenetakoa, hausnarketak egiteko eta eragustietako pertsonaien bizimodua islatzeko leku kutsuna da Bilbo, idazle batzuentzat. Horren erakusgarri dira besteak beste Javi Zillero, Edorta Jimenez eta Irati Jimenez, Padirrekalde, Egiai, Jon Gerediaga eta Xavier Montoya, Oste gunean ateak irakiko dituen Durangoko asokako berritasunetako bat izango den azkenafaria liburuarekin. Jon Retzeko oso bestelako Bilbo bi ezagutarazi nahi izan ditu emeretzi kamara lanean. San Franciscoko kulturan batetik, eta iriguneko formanismoaren eta ustezko uniformitatea bestetik. Eta Afrika txiki horreta baita Euskaldun asko bizir, euskaraz egiten da benak, eta jente Bilbotar oso oso interesgarriak egunero, egunero lanean da bizenak ba, bueno, hau zoa hau arren, eta eh, niri asko mondosta hau San Francisco, eta horre hiti eta asko mondozta hau Bilbao Bilbo berak, eta horre hiti ba, Bilbo be maite dut, bardin, bardin, eskarrik asko. Kirmen Uribek zari asko jaso ditu Bilbao, New York, Bilbao lanagaitik, tartean narratibako zari nazionala eta kritikaren zaria, baina posik agertu da ere gaurkoan. Beste behin gure hizkuntzaren altzorra aldarrikatu du. Nik uste dut, Euskara ez dela gure altxorra, ez da Euskaldunon altxorra. Euskara da munduaren altxorra. Eta hori, kanpora joaten naizen bakoitzean, ba, duela gutxi New Yorken egon gara, hori azaltzen dut beti, ez, ez daten diet beraiei. Euskara ez da gure altxorra, ez guk hola, gordetzen dugun, ez dakizu hori nola hori, nola mitesoro, aiteen, mi tesoro, Ez da mi tesoro, Euskara, da munduaren altxorra.